Gotzon Barandiaran Arteaga naiz, eraikin honetan hasi genuen ibilbide bat duela 15 bat urte, Bihotz Bakartien klubekoek sortu genuen literatura eskolan, eta ordutik ezagutu ditudan hainbat emakume eta gizonekin izandako harremanen ondorioz, kulturgintzan buru belarri sartuta nago, bai profesionalki, bai batez ere militantziari dagokionez. Neure burua kulturgintzaren militantetzat daukat batez ere, eta idazlea ere banaiz, eta oraintxe bertan batez ere guraso. Bai, nire lehentasuna oraintxe bertan 7 eta 5 urteko semeak dira, eta nire denbora beraien behar izanen arabera antolatzen dut, batez ere. Horregatik diot, batez ere guraso naizela. Beste guztia egiten dut, eurekin egoten ez naizen ordu gutxi horietan, esango nuke. Publikatu 2004an egin nuen lehenengo liburua, Arrakalak, eta kontzienteki eta idazten helburu horrekin, argitaratzeko helburuarekin, esango nuke 2000 urtean edo, hasi nintzela, idazten denek esaten duten bezala, askoz lehenago ere, ez? Baina kontzienteki idatzi nahi nuena norbaitekin konpartitu nahi nuela horren jakitun 2000 urtean. Nik uste dut idazle gehienak bezala lehenengo irakurle zara, eta oraindik ere irakurleago naiz idazle baino, eta orduan irakurtzen dituen horiek bultzatu ninduten nik ere antzeko zeo zer egitera. Eta gero aipatu dudan bezala, hemen hau Larrabetzu auzoko Eleixalde auzoa da, eta hemen lehenengo 3 urteetan behintzat burutu genuen literatura eskola, eta orduan hor sare bat egin genuen, giro bat ezagutu nuen, gero Susa argitaletxearen Abaroa eta Arragoa ere ezagutu nuen, eta hori ezinbestekoa da, pausoa, salto hori emateko iruditzen zait niri behintzat ez. Egongo da idazle asko bakardadean egiten duena bere bidea, nire kasua ez da hori, nire kasua beti izan da kolektiboan egin dudala bidea, eta bai Bihotz Bakartien klubaren Abaro horretan, aterpe horretan, eta batez ere literatura eskolan, ikasi nuen guztiarekin, eta ezagutu nuen jente idazle, editore, hezitzaile, literaturzale orokorrean hor ezagututako hoiei esker esango nukenik eman nuela pausoa argitaratzeko, eta ja kontzientzia batekin argitaratzeak zer suposatzen zuen. Nik gure etxera lehenengo literatur lan neure kabuz irakurri nuena, naiz eta anaiak ekarri zuelako izan, ez eskolatik, edo ikastolatik, edo hezkuntza araututik, gogoratzen dut oso ondo izan zela narrazioak ekarri zuela gure anaiak, eta orduan ni euskaraz horrelako gauzak esan zitezkeenik enekien, eta horrela esan zitezkeenik, eta horrek liluratu egin ninduen, eta gerora batez ere nire maisua dira oraindik ere, ezta? Nik liburuan edizioan lagundu zidatelako izugarri, Jose Luis Otamendi eta Inigo Aranbarri, Gorka Arrese editorea, Josu Landa, nire Susako kide horiek, ez? Gerora, adibidez Eider Rodríguez ere niretzako referentea handia izan da idazteko moduan, eta literaturari buruz daukan ikuspegi horretan ere, Arkaitzkano dudarik ez, belaunaldi kide ia daukadana, naiz eta ni ez izan Lubaki bandakoa, baina 75koa da bera, ni 74koa, eta oso aspalditik ezagutzen dugu elkar, eta niretzako
idazlea da gaur egun. Edorta Jimenezek ere asko erakutsi dit, berarekin irakurrieran irratsaioan ia 10 urte egin nituen, eta izugarri ikasi nuen Edortaren gandik irakurtzen batez ere, ez? Eta literatura eskolan jente asko ezagutu nuen, eta beraien gandik, denen gandik ikasi dut pila bat, ez? Oso ondo goratzen dut, hemen hasi ginela Leire Bilbao, edo Uxue Alberdi, edo Peru Madalena ere etortzen zen, Lutxo Egia, Juan Ramadariaga, Oier Guillan, bueno, sare bat egin dugu guk Euskal Herri mailan literatura eskolatik, gero Ahotsenea sortu dugularik, edo Eako poesia egunetan biltzen garelarik, landatarrekin eta bertakoekin, eta literaturia sortu genuen ere bai. Horiek guztiak sortu ditugu hemen sare giro horretan, epeltasun horretan izandako gogo eta eztabaida tabernetako hainbat, ordu txikietako hainbat eta hainbat solasaldietatik, eta nik denengandik ikasi dut eta ikasten jarraitzen dut pila bat. Nik uste dut irakurtzen duzun denetatik ikasten duzula zeo zer. Niretzat eskola oso handia izaten ari da irakurrieran irratsaioa, ze azkenean 10 urte beteko ditugu saio horrekin, astero euskarazko liburu bat irakurtzen, eta horrek eman digu azkeneko 10 euskarazko literaturan zertan ari garen. Eta orduan ordubeteko saioak dira, ordubeteko saio horietan idazleak dauka bere aukera liburua aurkezteko, eta liburuari buruzko bere ilusioak eta zaputzaldiak ere bai askotan aurkezteko, irakurtzen ikasten duzu izugarri horrela, egile bakoitza entzunez, eta nik uste dut etengabeko ikasketa prozesu badala, ezta? Orduan, bueno, maizutzat edo, nik badauzkat erreferentea diren idazle asko, zorionez ezagutzen ditudanak ere persona bezala, eta asko ikasten ari naiz eurekin, eta ikasi dut orain arte. Bueno, guk adibidez, oraintxe aipatu dudan giro horretan, behin baino gehiagotan hitz egin dugu novelagile izateaz, edo poeta izateaz, edo antzerkigile izateaz, edo saiakeragile izateaz, ezta? Eta nik sentitzen dudana da, historia bat konpartitu nahi dudala erabakitzen dudanean, urrungo pausua da, erabakitzea zein izan daiteken generorik aproposena historia hori kontatzeko. Noski, zuk zeure burua behartzen baldin baduzu, dena idatzi dezakezu, novela formatoan, edo ipuin formatoan, edo poesia formatoan, edo antzerki formatoan, ez? Behartzen baldin baduzu zeure burua horretara, eta esaten baduzu, bueno, literaturatik bizi nahi dut, beraz, novelagilea izango naiz, bestela ez daukazu, eta hala ere ez daukazu aukera askorik, baina nik orain adibidez, saiakera liburu bat amaitzen ari naiz, hori kontatzeko iruditzen zitzaidalako generorik onena saiakera dela. Antzeslan bat ere oraintxe amaituko dut, bakarrizketa bat, aktore batekin lantzen ari naizena, egiten ari naizena, historia hori kontan esaken novela formatoan? Bai. Poesia formatoan? Bai. Ipuin bidez? Baita ere. Baina nik sentitzen nuen hori kontatzeko antzerki bakarrizketa bat dela aproposena, ez? Eta orduan, Katamalotik errotikerako saltoa horrela izan zen. Nik kontatu nahi nuen maitasun historia bat kokatuta, alaba eta aita baten arteko maitasun historia bat kokatuta, Euskaldunako ontziolako borroka haietan, eta iruditzen zitzaidan novela zela horretarako generorik aproposena. Orduan, hori da, ezta? Behin erabakitzen duzunean, bueno, hau kontatu nahi dut. Hurrengo pausua iruditzen zait, nire kasuan behintzat da, eta zein izango da hori alik eta
nire buruan eta nire bihotzean sentitzen dudan bezala eta pentsatzen dudan bezala literaturzalearekin, herrikidearekin konpartitzeko modurik aproposena, eraginkorrena, zuzenena, ze formato, ze genero izan daiteke, ezta? Orduan horren arabera. Euskaraz idazten naturaltasunez hasi nintzen, errazagoa zaidalako eta ni alfabetatuta nagoelako nire gurasoi esker euskaraz eta ikastolan ibilitako irakasle haiei guztiei esker, ni kontzientzia bat eduki nuen, publikatzeko erabaki hartu nuenerako, berriz diot, literatura eskola sortu genuelarik, Inigo Aranbarriren zuzendaritzapean eta berari esker, orduan areagotu egin zitzaidan kontzientzia hori, zer zen euskaraz idaztea, ze egoeratan zegoen gure hizkuntza, ze egoeratan zegoen gure kultura, eta hori behin ezagututa, naturala zen autua bihurtu zen autokontziente bat, eta esango nuke gaur egun kasik akto politiko bat dala, kasik ez autopolitiko bat da gaur egun. Orduan biak uztartzen zaizkit, alde batetik asko errazagoa zait euskeraz idaztea, eta gainera askori esker kontzientea naiz ze egoeratan dagoen nire hizkuntza eta nire kultura, eta orduan horrek berretsi egiten nau euskeraz idazten, ez? Ni dudarik gabe, hor ez daukat inolako dudarik. Nik sinesten dut gure herria nazio bat dela, eta nazio bat dela agian 20. mendearen parterik handienean lurrari, hizkuntzari eta fede kristauari lotua egon dena, ez? Identitate hori, naziotasun hori, gaur egun ertzetako hainbat ezaugarriekin lotzen dut nik, esan nahi dute agroekologiarekin, feminismoarekin, energia eredu propioen aldeko jarrerarekin, hezkuntza sistema eta propio baten aldeko aldarriarekin, pentsiodunen eskariekin, lan duin baten eskariarekin, eta nik identitatea lotzen dut gaur egun, euskal identitatea horrekin, baina jarraitzen dut, eta uste dut jarraitu behar duela, hizkuntzarekin eta lurraldearekin lotzen, noski kulturarekin. Eta ni horrek bizi nau, orduan noski, horrek bizi baldin banau ni, eta uste dut milaka persona Euskal Herrian, uste dut jarraitu behar dugula, dudarik gabe. Nik uste dut euskal literatura kulturgintzak orokorrean izan duen garapen oso antzeko auki duela. 60. mendea aintzat hartu eskero, berriz ere, esan diot, uste dut oso lotua idatzi dugula galtzaile izatearen kontzientzia kolektibo batetik, hori Koldo Izagirreren ondorio bada, berak 20. mendeko poesia kaiera bilduma egin zuenean, 20. mendeko poesia irakurri zuen, osorik eta hor 40 poeta aukeratu zituen eta ari komun hori ikusi zuen, ez? Galtzaile izatearen kontzientzia kolektibo bat izan dutela gure idazleek, poetek, kasu honetan, baina uste dut ez zirela bakarrik poetak, uste dut genero guztietan idazten zuten idazleek kontzientzia hori bazutela, eta belaunaldi batzutakoak ere eduki dugula, eta kontzientzia horretatik ere idatzi dugula. Eta noski, galtzaile izatean kontzientzia horretatik idazten den literaturak ezaugarri batzu ditu, ez da negarrerako literatura bat, ez da malkokeriara jotzen duen literatura bat, baina bada erresistentziazko literatura bat kasu batzuetan. Eta gero dago, baita ere oso importantea dena, eta da euskara modernidadera ekartzeko autu oso garrantzitsu bat egin zutela batez ere 60. hamarkada horretan, Txillardegik lehenago, ez da?
eta Gabriel Arestik esaterako, baina ez bakarrik hor. Ramon Saizar Vitoriaren talde eta bere talde osoak, Poch bandak, Ustelak, literatura aldizkarietan ibili ziren horiek guztiek. 75ean hor Ustelakoek egiten dutenean aldarria Atxagak eta Koldo Izagirre, literaturaren autonomiaren alde, ez? Helburua ez izan zedin literaturaren alde egitea, eta ez bestelako mezu politiko batzuk zabaltzeko, hor uste dut mugarri bat oso importante bat egon zela, eta 21. mendean nola iritsi gara, iruditzen zait, egin dugula gutasunetik, gu kolektibo batetik, ni kolektibo batera lehenengo, hau da, ni gutasunetik nitasunera etorri, baina oraindik ikuspegi kolektibo bat mantenduz, eta orain azkeneko hamarkadan iruditzen zait, nitasun kolektibotik nitasun erabatekora ere egin dugula salto oso handia, eta batez ere literatura egiten ari gara pertsonen arteko harremanei buruzkoa, asko errepikatzen den gaia da, tematika da, pertsonen arteko harremana, genero guztietan iruditzen zait asko errepikatzen ari dena, eta gero badago ere gure historia, gure memoria geuk eraikitzeko ariketa bat, ez? Gatazka politiko armatuak utzitako horrenbesteko sufrimentuaren inguruan idazten ari gara 21. mendetik ona desente, asko esango nukenik idazten ari garela, naiz eta oraindik askoz gehiago idatzi beharko genuken, baina pertsonen arteko harreman ikuspuntu horretatik ari gara idazten, ezta? Hori da iruditzen zaidana, eta uste dut oso nabarmena dela, oraindik ordezkapena eman espada ere, oraindik gizonezkoak garen arren nabarmen gehiago publikatzen dugunak, oso denbora gutxian iruditzen zait, emakumeen literatura izango dela, emakumeek idatzitako literatura izango dela nagusi Euskal Herrian, zorionez, eta horrek beste ikuskera batzuk dakartza, beste hitz egiteko gauza kontatzeko modu bat, beste iruditeria bat, ari da ekartzen Euskal literaturara. Epika berri bat sortu behar dela esaten ari gara, uste dut epika horri gizonen ikuspegia, epika horretan gizonen ikuspegia bigarren maila batera ekarri behar dugula, batez ere 20. mendean borrokari, gatazkari, gudari, indarra agertzeari oso lotua egon delako, ez? Eta uste dut hori karga hori kendu egin behar digula. Eta uste dut hori emakumeek ekarriko dutela, ekartzen ari dira eta ekarriko dutela ja modu orokor batean. Bai, gero uste dut badaukagula tradizio bat euskal idazleok, askok behintzat, euskalkiak gure literatur diskursoaren ezinbesteko iturritzat hartzeko, ezta? Esan edut, lehen aipatu dut narrazioak liburutik ni txunditu ninduenetako ezaugarri bat izan zen, nola Joseba Sarrionaindiak erabiltzen zituen euskalki askotako hitzak eta esaerak eta moldeak ipuinetan. Ipuin berean, nahazten zituen Bizkaiko berbak edo Lapurdiko eleak berdin, ez? Elkarrekin, eta nola gainera horrek ipuinari berari zea beraztasun ekartzen zion, ezta? Nik uste dut hori, tradizio hori badaukagula, nik behintzat literatura hori maite dut. Eta uste dut gainera, azkeneko urteetan gertatzen ari dela, batez ere prentsa idatziaren eta idazleon arteko harremanari esker, prentsa idatzian agertzen ari direla gero eta gehiago euskalkietatik hartutako hitzak, ez? Eta ari garela elkar elikatzen. Nik uste dut idazleok badaukagula ere zeregin hori, ez?
absurdo iruditzen zait guk daukagun aberastasuna, euskalkietan daukagun aberastasuna, kontzeptualizaziorako gauzak esateko modu bat baino gehiago daukagu, euskalkietako hitzak, berbak eta esaerak eta denak hartuta, hori ez aprobetzatzea. Niri hori iruditzen zait absurdoa, eta ni behintzat ahalegintzen naiz asko euskalki guztietako hitzak erabiltzen idazten dudanean. Bueno, Arrakalak izan zen liburu bat, egoera emozional oso jakin batetik abiatutakoa. Orduan sentitu nuen bikotea harreman baten amaiera izan zen, eta horrek markatu zuen liburua. Bikotea harreman hori amaitu eta aurrera begiratze bat izan zen alde batetik, eta gero baita ere ordura arte egindakoaren errepaso bat, ez bakarri bikote harreman horretan, ez bada nire bizitzan. Eta, bueno, hor, izenburuak dion bezala, konturatu nintzen, nintzela persona, eta eskarela persona uniformeak, eskarela persona zurrunak, eskarela persona hain gogorrak askotan erakutsi nahi dugun bezala, baizik eta bai emozionalki, bai diskurso aldetik, bai jarrera aldetik, arrakalaz beteak gaudela, ez? Eta arrakala horiek, bueno, erabil ditzakezula, erabil daitezkela, batzuk zauria sortzen dute, baina beste batzuk bideak batzuek zauria sortzen dute, eta ez dira izten askotan, baina beste batzuk egiten dutena da, beste panorama bat, beste paisaia bat, beste aukera batzuk zabaldu. Bueno, Katamalo izan zen bulkada bat, haserre bat. Orduan bizi genuen egoerarekin, egoera politikoarekin, kulturalarekin. Oso haserre sentitzen nintzen, batez ere iruditzen zitzaidalako orduan, eta ez dut uste askorik aldatu denik zoritxarrez, baina gezurra zela nagusi, ez, denean, ez? Eta batez ere politikoki gure herria zegoen egoera hartan iruditzen zitzaidan etzela onargarria, politikari askok, arduradun politiko askok nahita gezurra esatea herritarrei, eta horrek zenolako eragina zuen gure arteko harremanean. Eta gero hortik joan nintzen ere neure ez bakarri begiratzera bestek zer egiten zuten, baizik eta nik zer egiten nuen eta dudan, eta orduan hortik etorri zen ere izenburua, Katamaloarena, noiz eranzten dugun, noiz janzten dugun, norekin bai, norekin ez, horrek zer eragin dauka gure artean, eta horrei buruzko gogoeta bat izan zen, baina bulkada batez oso denbora gutxian idatzitako liburu bat, oso imperfektoa iruditzen zait orain, baina gerora ibilbide egia esan ezusteko ibilbide bat egin duena, batez ere musikarekin uztartu genuelarik, eta atzo bertan etorri zitzaidan irakasle bat esanez, bere ikasleek entzuten dutela asko Katamalo diskoa, eta diskoaren bitartez egin duela libururako saltoa berak, eta modu bat izan dela berarentzat, bere ikasleekin poesia, euskarazko poesia lantzeko. Posa handiak oraindik ematen dizkidan liburu bada, aldean eraman dudana urteetan, aldean eraman dut, saio asko egin genituelako bere sasoian, zuzeneko asko eskaini genituelako, eta jente askorekin konpartitu ahal izan genuelako, eta liburu txiki eta imperfektoa da, baina posa handiak ematen dizkidana oraindik ere. Bueno, bestei ez dakit, niri mundu esplikatzeko modu asko ematen dizkit, oso ezberdinak, mundu osoko eta sasoi oso desberdinetako personen testuak irakurtzeak, ni aberastu egin nau persona bezala, dudarik gabe, pentsamentua ordenatzen erakusten dit, pentsamentua zabaltzen erakusten dit,
orain arte edo liburu hori irakurri arte, ez kasu guztietan, baina gehienetan bai. Gauza jakin batzui buruzko ikuspuntua aldatzen lagundu dit, malguagoa izaten laguntzen dit, ulerkoiagoa uste dut, izaten laguntzen dit, gozamen handia ematen dit, irudimena bizirik mantentzen dit, eta nola baitorrekin umearora garai marabilloso horretara, nire kasuan bentsat marabillosora, joateko itzultzeko aitzakia ematen dit, neure ahotsa aurkitzen laguntzen dit, neure garapen integralean ezinbestekoa da eta errealitatea oratu, aurre egin errealitateari eta ihes egiteko aukera ere ematen dit.